Egunon, gogoratuko zareten ez, ikusi genuen nola Daltonek uste zuen atomoak zirela elementuen oinarrizko partikula zati ezinak. Baina gero Thomson izeneko zientzilariak esperimentu bat egin zuen, orain ikusiko duguna, eta zalantzan jarri zen eredu hori. Hau da, deskarga hodi bat, eta bertan badago polo positibo bat, polo negatibo bat, eta gaz bat ez dago beteta barnea, eta korrauten elektrikoa pasatzen denean bertatik ikusi egiten da ITS izpiak, orain ikusiko dugun bezala. Baina ikusi zuena izan zen ere, iman bat hurbildu egiten zuenean, desbideratu egiten zala izpi hori. Eta desbideratu egiten zen, alde batera edo bestea, segun zein zen hurbiltzen zen imanaren poloa. Polo, ipar polo edo hego poloa. Eta orduan, berak zera pentsatu zuen hau ikusi zuenean. A ber, nola da posible? Inman batek desbideratzen badu eta gaza baldin badago hor barruan gazaren atomo hoien osagai batzuk karga elektriko eki behar dute, magnetismoaren eraginpean holan desbideratu egingo dutenak izpiak. Are gehiago, deskarga hodi baten barruan plakatxo batzuk jarri zituen. Eta ikusi ze pasatu zen piztu egin zuenean mekanismoa, izpiak. Sortzen ziren, mugitzen ziren. Baina zergaitik mugitzen dira? Hor dago kakoa, zeren eta mugitu iten badira, seinale talka bat egon dela. Talka egoteko masa egon behar da. Beraz, partikula horiek karga negatiboa zutenak, derrigorrez eduki behar dute, masa. Aha, hori ze da. Oso, beraz, Thomsonek egindako deskarga hodiekin egindako esperimentua, bi ondorio atara zituen. Batak, imanak desbideratu egiten zuela korronte elektriko hori, beraz, karga negatibo hauki behar zuela ondorioztatu zuen, eta zinezko helizea mugitu egiten zanez, derrigorrez, basa hauki behar zituzten partikula txikitxo horiek. Horregatik, eredu hau proposatu egin zuen. Bere ustez, atomoa karga positiboa zeukan eta masa osoa. Eta hor tinkatuta zeuden osagai txikitxo batzuk karga negatiboa eta masa txikitxoa zutenak, elektroiak. Ulertzen da? Bai. Oso ondo! Bere ostean, beste zientzilari bat, Rutherfordek aurkitu egin zuen beste osagai bat zegoela atomoren barruan. Protoia. Aha, eta ze ezaugarria zeukan? Positiboa zela. Karga positiboa zeukan, eta masa, elektroiena baino? Handiagoa zela. Oso ondo! Horren ostean, beste zientzilari bat etorri zen. Chadwick. Oso ondo! Berak aurkitu egin zuen beste partikula bat, zelako izena zeukan? Neutroia, eta ez zuen kargarik. Oha, hain zuzen behar horregatik ditzen da, neutroia. Baina masa zen protoia bezalakoa, iaia. Eta Rutherford aipatu dugunez, holan protoiak aurkitu zituenak, ikusiko dugu berak egindako esperimentua. Neko esperimentu bitxia izan zen. Eta ikusiko dugunez, erabiltzen zuen olako kutxa bat, berunezkoa, non material radioaktibo bat zegoen barruan, alfa izpiak izeneko partikulak sortzen zituenak, energia askokoak, baina zulotxo bat zeukan kutxak, eta zulotxo horretatik ataratzen ziren alfa izpi horiek. Eta bere trajektoria, bere trajektoria jarri zuen... Urrezko safla bat. Oso ondo. Baina atzen oso fina. Oso fina. Eta berenguruan holan zirkulo ia osoa eratuz, film bat holan pelikula bezalakoa. Zertarako, detektatzeko noiz ailegatzen ziren alfa izpiak, holako argitxo bat sortzen zalako kasu horietan. Eta ikusiko dugu esperimentuan holako emaitzak eduki zituen? Hemen dugu berunezko kutxa, barruan material radioaktiboa, hor partikulak ataratzen ari da, alfa izpiak, energia handikoak, eta tartean jarriko duguna, izango da,
Urrezko xafla fin bat. Aha. Eta ikusten duguna izango da, gehienak, izpi gehienak ez direla desbideratzen, baina... Gutxi batzuk, bai. Aha. Eta are gehiago, oso, oso, noiz benka, batzuk errebotatu egiten dira. Ikus dezagun? Nola errebotatu egiten diren. Badakizu oso suposatzen duen horrek? Berak esaten zuen, hori zinezkoa da, nola rebotatu aldira energetikoak diren alfa partikulak? Horren pareko izango litzateke, tiro bat botatzea paper baten kontrara eta papera sarkatu beharrean, errebotatzea bala, nola da posible hori? Berak ondore batzuk atara zituen, izpi gehienak ez ziren desbideratzen, beraz, atomoaren gehiena utzik egon behar da. Bigarren ondorioa, noizean behin izpi batzuk errebotatu egiten dira. Hori azaltzeko dagoen aukera bakarra da, atomoaren atal txikitxo baten egotea karga positibo guztia. Hor berak kokatu egin zuen atomaren erdekaldean. Eta besterik, bere inguruan egon behar dira elektroiak olan azal baten inguruan bueltaka, ba, trajektoria desberdinak eginez. Beraz, periztu egin zuen, berak aurkitu zuenean, protoiak, karga positibo duenak, kokatu zituen nukleo txiki horretan, eta elektroiak masa oso gutxirekin bere inguruan bueltaka. Gutxi gora bera konparatzeko, pentsatu San Mames futbol zelaia. Bakanika baten tamaino okiko zuen nukleoa, eta elektroiak egongo ziren graderioetan bueltaka. Gutxi gora bera konturatzeko, gehiena utzik dagoela atomo baten barruan. Baina zergertatzen da zientzietan datu berriak lortzen direnean eta bat ez badatoz onartzen den teoriarekin? Ba, teoria zarra baztertzen dela eta berri bat proposatu behar dela aurrekoa ordezkatzeko. Aha. Hain zuzen be, borrek egin zituen preexperimentu gehiago eta datu gehiago lortu zituen, eta berak ikusi zuen Rutherfordek proposatutako orbita aleatorioak elektroientzako horri inguruan, nukleoaren inguruan, ez zela zehatze. Eta derrigorrez egon behar zirela orbita zirkular batzuk distantzia konkretu batzuetan. Berak esan zuen energi maila desberdinak zeudela. Elektroiak kokatu behar zirela energia maila konkretu batzuetan, distantze konkretu batzuetan. Eta energia mailak barnetik kanporantz betetzen joan behar zirela. Lehenengo bota bete beharko zen lehenengo maila, bigarren mailan elektroiak kokatu alizateko, eta horrela. Gaur egun onartzen den eredu mekaniko kuantikoa da. Hemen zehaztu egiten da gehiago. Ez da onartzen borren orbita zehatzak, baizik eta orbitala hitza aukeratu egiten da, hauek izango lirateke espazioaren zonalde batzuk, et non probabilitate handia dagoen elektroia kokatzeko. Eta gainera, gaur egun, eredu honen arabera, protoiak eta neutroiak ez ziren partikula simpleak izango, baizik eta partikula ondino txikiago ez osatuta egongo lirateke, eta partikula horiek izango ziren kuark izanekoak. Eta segun ze kuark dauden, ba, protoiak edo neutroiak edo bestelako partikula batzuk sortuko ziren. Ikusi egiten ditugu hemen adibidez eredu honetan onartzen diren orbital batzuk. Bortek aipatutako energi mailak onartu egiten dira, badaude lehenengo, bigarren, hirugarren energi mailak, eta orbitalak, zonalde horiek, gero eta handiagoak dira energi maila gora joan ala. Badaude orbital mota batzuk, desberdinak, badaude S motatako orbitalak, esferikoa direnak, P motatako orbitalak, sortzi itxura dutenak, D motatako orbitalak, kasu honetan lau zonalde holan lau orritxoren irustak izango lirateke eta bestelakoak, F motatako orbitalak, bekoak eta bar. Eta gainera orbitalak betetzeko
Orduan, orden zehatz bat jarraitu beharko zuten. Lehenengo mailako esorbitala lehenengo, gero bigarren mailako esorbitala, bigarren mailako p-orbitala, hirugarren mailako esorbitala, hirugarren mailako p-orbitala, eta segida zehatz bat jarraituz kokatu beharko ziren edo behar diren elektroiak nukleoaren inguruan.